Azken txalo bat eskatu behar duzuen, Arkaiz Minerrentzat ze kalenturakin etorri da. Konpatuta dago atxua. Hau amaitzeko, hau Irlandako kantu zar bat da, Jon Zarraren kantua. Eta, badakizue, badakizue Irlandan pafetan bada kanpaitxo bat, ez? Beti jotzen dena, eta klan, kanpaitxo hori jotzen denean, hori izaten da azken tragoa eskatzeko unea, eta trago hori edan ondoren, ez dute gehiago zerbitzen, eta txera joan behar da, ez da? Ba, Jon Zarrak, John Mulliganek, beti, iepa, bada hemen, xago bat. Ez nuen gogora arazi behar, ez? Ba, John Mulliganek kanpaia jotzen zutenean, beti bi trago eskatzen zituen badazpada, eta haiek biek edandakoan ere, ez zuen etxera joan nahi izaten, ez da? Ez dakit zuei sekula gertatu zaizuen, baina John Mulliganik beti gertatzen zitzaion hori. Eta, ba, omen zuen kantu bat, bere buruari kantatzen ziona, beste erremediorik ez, eta etxera joan behar, eta etxerako bidean bere buruari kantatuz joaten omen zen, John Mulligan. Etxerako ordua iritsi zaigu Jon Zarra, kantazagun azkena alaitzeko gure bidea. Etxera